Gukin dugu entretenimenduzko telebista programa bat, eta bazkenen saiatu gea gutzat entretenigarria izaten, eta hola gure ustez ikuslentzat bai entretenigarria izangoa. Hasien esan zozkoenian goienan emitituko zela, hartu genuela zer isu hau. Ez da bakarrik klasian ikusita jazta. Gero ja telebistan emititu behar danian esaten dozu, bale. Saiatzea ahalik eta ondo egiten. 30 minutu egitea programa bat entretenigarria oso erronka politxe izan da. Grabatzerako orduan oso ondo pasau ginen. Baina, ja ediziorako orduan hor egun asko egon ginen editetan eta grafismoakin, eta hori ja gogorra izan zen. Baina gustatzen bajatzu bitxia, disfrutatzen dozu bebe. Oso programa ezberdinak atera dira, ezaugarri ezberdinekin, baina azkenean entretenitzea dute helburu, entretenitzen dute eta nahiko pozik gaude emaitzarekin.